Epa kaixo, ze mou, sartu gai, azkenengo hastian. Larun bat ontan, erronka akaulekeition, 750 metro igeri, 20 kilometro bitxiketan, eta 5 kilometro korrika. Honekin ja, triatleta bihurtuko ginean, eta gure horrengo triatloia iten ongo geha. Ingo deuna da, astelen aste arte, aste azken entrenamenduak eta ostiralian aktibazio ariketa bat. Gehiegi luzatu gabe, guazen! Astelena, igerik eta hasiko gea 200 metro bat intensiaian eta respirazion bilateral landuz, gero pasako da progresio batzuk itea, 2 bider 25 metro, 2 aldiz 25 metro ingo ditugu, baina progresibok ingo ditugu, lasei hasi eta lau intensiaian bukatuz, eta batetik bestea 30 segunduko atxedena utziz. Hori bukatzean hartuko dugu pula, pala, eta ingo dugu 3 bider 50 metro lau intensiadian. Batetik bestea 20 segunduko atxeden utziko dugu. Hau dana 2 aldiz ingo dugu. Bat bukatzean 2 minutuko atxeden utziko dugu, eta beste behin ingo dugu 3 bider 50 metroko serie hori. Hori bukatzean, 50 metro bi intensiadian eta respirazion bilateral landuz, eta beste 50 metro txalupa estiloan ingo ditugu. Aste hartia bizikleta ingo dugu 60 minutuko entrenamendu bat, bi intensiadian eta 85 eta 85 RPM edo kadentzian. Entrenamendu bukaeran Hector jartzeguna da serie txikitxo bat progresiboak, 3 bider 2 minutu, 3 aldiz 2 minutu progresiboak inberko ditugu. 2 minutu hasi lasai eta 5 intensiadian bukatu progresiboki. Batitian 6 minutu bat intensiadian ingo dugu eta hori dana 3 aldiz. Entrenamendua bukatzean, ariketa gozagarri bezala, kore jartzeigu Hectorrek. Asteazkena, korrikako saioa izangoa 10 minutu bat bi intensiadian, gero ingo ditugu 200 metro 5 intensiadian, 200 metroak itian minutu bat intensiadian ingo dugu, eta gero ingo dituguna da 300 metro lau intensiadian. Berriz, minutu bat intensiadian, jarraian beste 200 metro ingo ditugu 5 intensiadian, minutu bat intensiadian, eta bukatzen juteko 300 metro lau intensiadian. Bukatzeko, ja guztiz bukatzeko, 5 minutu 0 intensiadian ingo ditugu. Ostirala, aktibazioak nahi una esan da, pixkat kirolain, korrika egitea jun pixkat lasai, igeritea jun pixkat lasai, edo bizikletan hori biltzea jun, baina lasai. Ez denbora asko, eta lasai indarrik gabe, eta pixkat gorputza soltatzen juteko. Aste guztiko entrenamendua bukatzutzat emango genuen, baina hemen gatzez eguna da importantiena, gure triatloia, Lekeitioko triatloia. Arratsaldeko 4etan txistua jotze guenean, bertan atako gara, korri gaureta eta disfrutatzea. Bidia ez da motza izan, batzutan gogorra juntzai gutan nahi, baina bueno, ez da beste ikan. Egurra larumatian!